liburu honekin lehenago zegoen protagonista nagusiak, errepikatzen da. Joanes Mailu oraingoan Euskal Herritik kanpora eta Nafarroko erresumatik kanpora bidaltzen dut, Parisera zuzen ere, eta liburu gehiena Parisen gertatzen da. Noiz eta 16. mendean. Hau da, Nafarroak bere independentzia galdu berri duen mende horretan. Edo bintzat galdu berri duen, edo 40 urte gero, edo 50 urte gero. Nik bada fikzio historikoa ulertzeko modu bat baino gehiago. Bada jendea ulertzen duena fikzio historikoa halako agertoki urrun batera, exotiko batera joatea bezala. Orduan agertoki urrun batera joaten naiz, denboran urrun den agertoki batera joaten naiz, eta orduan nolabait ere 19. mendeko abentura novela klasikoak nolabait ere berritu. Eta liburu honetan horretarik ere bada pixko bat, eta urrengoan ere horretarik bada pixka bat, hau da, abentura novela bat bezala ere irakur daiteke, hemen ere borroka gertatzen dire, hemen amodio kontuak gertatzen dire, eta hemen larru kontuak ere gertatzen dire. Baina, horretaz aparte ere, zerbait gehiago ere, ni bintzat egina izan dut. Ez dago, liburu honetan ikuste dut, abentura novela klasikoen ezaugarri nagusia da nolabait ere epika bat izatea. Eta hemen nik erraen nuke ez dagoela epikarik, edo epikarik izatekotan epika hori epika zikina dela, epika eszeptikoa dela. Pixka bat ere, gure garaien araberakoa, gure garaien den bezalakoa, gure garaien nik uste dut epika bukatu dela. Edo epika ulertzeko modua, nik uste dut surrealista ezpada, edo eszeptizismoaren baetik pasatutakoa ezpada, benetan epika hori, edo aurrendako edo gaztenendako literatura ezpada, epika hori helduek ez dugula osongi ulertzen, edo ez dugula osongi gure ganatzen. Orduan, hemen zer dago, hemen badago nik uste dut alako lilura bat alako iraganarekiko alako momentu eta pertsonai batzuekiko. Zergatik, bertzeak bertze, iragana delako azken batez ispilu deformatu bat, gure ispilu deformatu bat, gu geu ulertzeko eta gure oraina ulertzeko. Eta ordan alako netzat une liluragarri bat da adibidez, momentu horretako Nafarroa. Ze Nafarroa, hain zuzen ere, hemen gaztela edo Espainiaren konkista, edo jasan berri duena, Frantziaren asimilazioa oraindik jasan ez duena, eta mende batez, irauten segitzen duena, Nafarroa beherean eta Biarnon, herri erresuma independiente gisa. Eta hori, zergatik lilura hori, bertzeak bertze, nik uste dut oso garai politak dielakoz, ikuspegi politikotik begiratuta, ikuspegi erlogiosotik begiratuta, ikuspegi kulturaletik ere begiratuta, baina historia hori inor kontatu ez digulakoz. Historia hori inor kontatu ez digulakoz, eta ematen du, gainera, gaur egun ere inor kontatu nahi ez digulakoz. Nik niretzat eta barka nazatela, batzuek bentzat nik uste dut oso ikuspegi espainola dela erratea adibidez Nafarroak bere independentzia 1812an galdu zuela. Ez, Nafarroak ez zuen bere independentzia galdu 1812an. Nafarroak Iruña galdu zuen 1812an, ez bere independentzia. Erresuma independiente gisa segituko zuen funtzionatzen gutxienez ere bertze mende batez. Eta bertze une eta garai eta zeranetako liluragarria da Baluaztarren gortea Frantzian. Hortaz, berbada jende arruntak ez du gauza handirik jakinen, hemen, hegoaldean, gehien ez ere, halako filme batzuen bidez, La Reina Margot, edo adibidez horren bidez edo ikasi izan duena. Nik hastian arratu nuen gorte hori konparatzen baldin bagenuen, oso interesgarria horitzen zait, momentu horretan Madrilen dagoen gortearekin edo konparatzen baldin badugu. Gorte hori, Madrilgo gortea da erabat gorte maskulinoa,
hori astekota bat, ez da emakumeak ez dira inon eragertzen, eta gero gainera, oso gorte, nik bentsat irudikatzen baldin badun nola, ze koloretan, beltza, iluna, grisa da momentu horretako gortea. Baloaztarren gortea Parisen, zera, alderantzizkoa, da oso gorte koloretsua, da gehikeriarik handienak egiten diren gortea, intrigarik handienak egiten diren gortea, eta gero, zera, politika egiteko molde ikaragarria dituna, ez? Zera, alde batetik fineziaz, hori, zera eta alde batetik benetan basa, modu politika egiteko modu basatik, modu sutil edo fin batera pasatzen dena. Hau da, zera ezpatatik, zera igual, hori da hiltzeko moduei daukienez, pozoira pasatzen dena. Hori da, nik uste dut politika egiteko moduak. Bueno, eta gero hemen badago halako pertsona historiko batekiko lilura, eta hori da Enrique Borboikoa. Nafarroko erregea, gero Frantziako erregea ere izan zena, eta Nafarroko erregea izateko hemen ere, deus ere, inondik ere ezagutzen ez duguna. Ni horitzen naiz, gure garaiko historia liburuetan, Enrique Nafarrokoa agertzen zela bakarrik, esplikatzeko nola bilakatu zen iganot izatetik katolizismora, nola pasatu zen, eta bere esaldi famatoria, Paris vient vaut une messe, vient vaut la messe. Eta, baina, hori baino, aixere gauza gehiago erran zituen bere bizitzan, eta hori baino aixere gauza gehiago intzituen bere bizitzan. Ordan, Nafarroko errege izan ta ere, erabat ez ezaguna, segur, baina frantsesen dako, pertsonai nazional importantenetariko bada, ez De Gaulleen edo Napoleonen parean. Frantsesez egun biografia baino gehiago, zera aurkitu izan ditut, hor sarean zera Enrique Borboikoari buruz, badire biografiak ere inglesez, badire alemanez, badire neerlanderaz, eta gaztelaniaz ez dut bakar bat ere aurkitu. Ez da Nafarroan ere, eta euskeraz ere, orain den ikustu dut euskeraz egin gabe da, hola. Por cierto, elkarrek bat zuen, badu, bai, bilduma bat, biografie eskainetako, eskainetako zera bat, bada, gainera, nik uste dut bai Angelekin lezakela, orain gainera erabat jantzia da honez, zerren gainean. Bueno, eta orduan, zer du pertsonaia honek, bai, Nafarroko errege izateak Frantziako historian eta Europako historian ere oso ezaguna delakoz. Iaia Isabel Tudor baten parean ere dago, zera, errege hau. Eta nik uste dut daukana da, niri bentsat liluratu izan nagoen irakurri dizkiodan biografia guztietan, ez ditut noski egun biografia horiek irakurri, baina, bateo bat bai. Bada, politika eta boterea ulertzeko modua oso gaurkoak direlako. Orduan, nik pertsonea historiko honi, pertsonea horren parez pare, buruz buru, jartzen dut nire fikziozko pertsonaia, Joanes Mailu, bigarren ale hontane bere autobiografia idazten segitzen du, eta, nolakoa den, errana den bezala, sasikoa, bastarta, eta gainera, sasiko, bastart baten hiloa. Enrikeren anaia, edo anaia erdia, eta gainera, zera fisikoki, iaia Enrike bezalakoa. Ordan, bi pertsonai, bata historikoa, Enrike, hori nor da, hori politikoa, intrigantea, posibilista, zinikoa, beti abantailez jokatzen duena, inolako lotxarik ez duena, zera, lagunak abandonatzeko eta laguntzaileak abandonatzeko, eta gero fiziozko pertsonaia. Fiziozko pertsonaia Joanes Mailu, eta hor, nor da, leiala erresumari, leiala fedeari, gaina fede hautsezinekoa, beti egiaren alde zera jotzen duena, militantea,
fanatikoa. Bueno, eta bakarrik erratea, liburu honek baduela bukaera eta hasiera, beraz irakur daitekela, haixe bakarrik lehenbizikoaren beharri gabe. Hori bai, lehenbizikoa irakurtzen baldin bada hobe, edo bigarren hau irakurrita gero lehenbizikoa ere irakurtzen baldin bada, askoz ere hobe,